There's not a single day that passes without you on my mind. Not even 1 minute can end up before you come around. I yearn for the days when I see your face here before me. I long for the times you held me in your arms. Whoa. Kaixo? Kaixo, egunon. Nun gaude? Baserri berritagerren aurkitzen gara, San Nikolas kalean, zehazki. Aurten zerbait berezi egin dute eta zehose gehiago luzatu da, semifinaletara pasata. Orduan, aste terria hasi ginela, ja orain justu oraintxe 2 aste. Semifinaletara pasa bai gara. Aurreneko urtea parte hartu duzuena? Ez, egia esan 3. urtea da hau. Pasaren urtean irabazleak izan ginen, oso pozik, gaina eskertzekoa, esfortzu guziari, eta hau 3. urtea. Pasaden urteari begira, ze pintxo mota egin zenuten? Pasaden urtean ingenuna izan zen bombe jaizeneko bat, eta bastan soparen omenaldi hori izan zen, azkenan uste dugulako denei ere omenaldia imartzaiela, eta oso gure kulturako zerbait garrantzitsua da, guretzako hori ere. Ze pintxo asmatu duzu, Aurtengoan ere kultura horri omenaldi eginez, indugu sagardotegiko parriei omenaldia. Eta orduan egin dugun pintxoa, zehose arraroa da, hori badakigu, binon ahaztu dugu bakailozko zebitxe bat, eta txuletoi horren puntu bat ere badu, kuriosoa den zerbait egia esan. Ikusten alduzue jendea gerturatzen dela probatzera pintxo hau? Esaten aldugu egia esan, 2 aste hauetan, ia 7.500 pertsona inguru hurbildu dira. Gainera leku nagusian zaudete, jendea hurbiltzeko aukera izateko? Egia esan bai, eta bezero askok esan digute, ezin izan direla sartu, behin baino gehiagotan etorri behar izan direla, baina egia esan eskertzekoa da guzien laguntza eta... Konte guztu orduan, aurtengo pintxoaren berezitasuna zein den? Egin dugu nahasketa hori, arraia eta aragiaren arteko nahasketa, zebitxe batekin, ez duena zerikusirik gure kulturarekin, baina bai produktuak guretzako oso garrantzitsuak direnak hartu ditugu. Bai txuletoi hori eta baita bakailo hori. Ze metodo edo ze material berri erabiltzen dituzue? Egia esan guk gustoko duguna ere teknika berriak sartzea da, eta kasu honetan 3Dko teknika ere sartu dugu. Pintxoa jartzen dugun tokian, oso berezia da, indugolako diseinu propio bat, 3Dko makina batean. Eta gero pintxoaren parte bat, ikusiko duzuen bezala, bada 3Dko makinarekin egina ere. Norri bururatu zaio lako ideia? Hemen 20 pertsona gara azkenean buruari eragiten, desberdina eskaintzagatik, baina honen buru egia zen Iñaki Andradas eta Luken Bigo izan dira. Honen sortua. Ikusiko duguna, hau berez da pintxoa izango dena, hau da 3Dan inprimatutako parte bat, eta gero azkenean pintxoa kokatzen den tokian ere 3Dko makinarekin egina dago sortua. Beko parte hau azkenean saiatu gara azaltzen parrilen momentu hori, kea nola aterako zen, eta pintxoa kokatuko zen arraiaren forma hortan. Denbora asko ematen du pintxo hau egitea? Ematen du, batez ere gehiena prestaketa, aurrerako momentuak, eta gero momentuan ere dena momentuan prestatzen denez, badu bere lana, ez, denak bezala. Zeran zerbait berezi egiteko denbora eskaini hartzaio. Eta zenbat pintxo ateratzen dituzue gutxi gara bera egunean zehar? Egunean zehar egia esan, asteburua izan da 1.000 inguru atera izan dira. Azkenean, zehose 3Dko munduan sartua ginela, zehose berezia egin nahi genuen ere, eta jendeak eraman dezai oroitzapen hori ez bakarrik ez zaporean, eta momentuko kontua baizik eta teknologiari begira ere zerbait desberdinei izan zedin. Orduan, aplikazio baten bitartez, aukera dugu
paper honi argazkia egitea eta momentuan bertan pintxoa irudian ikusteko aukera dugu azalpen guztiekin eta alergia edo denak garabekoarekin. Hau edo nork eraman dezake etxera, esaten duzun bezala? Hori da, azkenan mugikorrean aplikazioa jetxi eta denak dute aukera edozein momentutan pintxo hori bergogoratzeko egia esan. Eta horrelako teknologiak erabilitzen dituzue pintxo honen bitartez eta erabiltzen duzue beste gauza batzuetan ere? Proiektuan gaude, hori bai, hau lehenbizi egia esan, lehenbiziko proiektua izan da, hontan sartu izan duguna, eta hemendik aurrerakoetan saiatuko gara. Bai, zerbait ezberdina egiten. Noiz da, semifinala, finala? Bai. Astelenean 29 markatu, eukiko dugu semifinala, semifinalean 20 partaide izango gara, eta hortik 8 aukeratuko dituzte, asteartean izanen den final hortan. Ba, ea aurreneko urteko zorte berdina duzuen, opa dizugu. Mila esker benetan. There's not a single day that passes without you on my mind. Not even 1 minute can end up before you come around. I yearn for the days when I see your face here before me. I long for the times you held me in your arms. Whoa. I wish that you were here to give me everything I want. But I know that life's unfair and we can't always have it all. I wish that you were here. I wish that you were here. Kaixo, Zein da zure izena? Garikoitz eta baserri berriko sukaldaria naiz. Bueno, zein da pintxo honen berezitasuna? Berezintasuna, pues da berez sagardotegi egindako omenaldi bat. Nola gauden sasoian, pues aprobetxatu dugu eta gure pintxoa da hori, sagardotegi egindako omenaldia. Aurreneko urtean ere parte hartu zenuten? Bai, parte hartu genuen da azkenan irabazi genuen ere txapelketa, eta azkenan ba hori, somatu da ere jendeak badakiela hori eta pues, nahi duela probatu pintxo berria. Bueno, orduan, orain ikusiko dugu nola egiten duzu. Claro. Hemen daukagu pintxoaren osagaiak, alde batetik daukagu basea dela kroketa baten antzerakoa, baina berez da buñuelo masa bat, bakaiozko buñuelo masa bat eta indeguna frijitu eta ustu. Orduan, bertan enplatatuko dugu gure pintxoa.
Beste alde batetik, hemen daukagu limoiarekin eta sojarekin indako letxe de tigre base bat, nahaztuko duguna bakaloarekin, hemen daukagu bakalau zati batzuk nahaztuko ditugunak eta utziko ditugunak hor pare bat minutuz egosten, zean azidotan. Hori izango dela pintxoaren atal nagusia, edo osagai nagusia. Pero daukagu txuletozko grasa betekin egindako emultsio bat eta pilpil bat, amonaren pilpil bat, besterik ez. Eta jarri dizkiogu ere azedera batzu direla ostotxo batzukola azidoak ere bai. Grasa eta azidoaren uztartze hori interesantea irudita zaigu eta horrela egin dugu. Bueno, hasiko gara. Sartuko diogu pilpil pixka bat erdian. Eta txuletoizko grasa bai. Eta gainean besterik ez, jarriko ditugu ceviche, bakailauzko cevichea. Hola zatitxo batzuk. Eta azedera hosto bat. Jarriko dugu puntu bat ere mantentzeko hor. Eta hemen kuriosoa jartzen diogu aladinarekin. Aladina da krestatzaile bat. Zu pixka ematen diogu. Tapatu. Pintxoa gainean jarri. Eta hori izango denen pintxoa eta dastatzerako orduan ideia izango zen kearekin lagunduko zigula usaiak eta dena marinatzen. Bai? Bueno, plater kurioso bezala aukeratutakoa da kabitxearen irudia hau daukana, hola raspa bat eta adarrekin eta hori bi ideiak elkartrukatzen eta egin dugu azkenean impresora 3D bat, impresora edo korte laser 3D batekin gure plater originala. Eta gaineko raspa hori ere krujiente badala, besterik ez, eta spray plata batekin pintatuta eta jangarria dela ere bai.